Bueno, eguardion etorri zareten guztioi eta eskerrik asko berri lagun kanpaina hartzeatik Usurbilko herriari, bai Usurbilko udalari kanpaina launtzeatik, bai Hurbilago merkatari eta ostalaritza taldeari kanpaina bultzatzeatik, baita ere elkarte hortako ziren dendariei edo merkatariei eta Fagorri ere bai. Bueno, bakizu gu ez gea egunkari handi bat, gure neurreko egunkari bat gara, Usurbilare ez da herri handi bat, baina txikin artean bat eginda eta babesa elkarri emandan gauzak erresago egiten dira. Guk bilatzen duguna da konsumoa, euskarazko produktuen konsumoa, gure kasuan gure berria eta berria egunkariaren da webgunearen konsumoa areagotzea. Bueno, lagundu egiten diguzue Usurbilen hori zabaltzen eta guk ere partatzen dugu zuekin, ba, kanpaina baten bertako jendeak bertan konsumitu esan eta bertan konsumoa egin da, ba, sari batzuk irazuko aukera zen. Beraz, eskerrik asko lagundu duzuen guztioi.